Ni Nora naiz, Beasaindarra naiz, Jon ere bizkia naiz, nire aita Oskar deitzen da, nire ama Arantxa, nire anai Etxema eta oso familia politiekin dugu. Ni Murumendin nabil ikasten, nire zaletasunak eskubaloia, saskibaloia eta futbola da, eta lagun asko ditut. Kaixo, nik Unai naiz, Murumendi eskolan nator, 2 urtetatik nago hemen, eta nire zaletasuna saskibaloia da. Nire arreban Andrea deitzen da, 13 urte ditu. Nire ama Mari Carmen deitzen da, eta nire aita Mikel. Asko gustatzen zait eskola hau, eta bereziki nire lagunekin. Lagun asko egiten ditut hemen. Well, why do you treat me so mean? Kaixo, Nora. Egiten ari izaten dut zabretan. Zer bazeate taldeotan? Eta Oskar, Mohamed, Eneko, Ramsek, ni eta Oskar. Eta zer dantza mota da? Red dance. Ondo pasatzen aldezu elkarrekin? Bai. Toki batera joango azarete dantza hori erakustea? Bai. Irabaziko duzuela beta dezuen? Ez da. Uste dut bai, zuen amek apoia jartzen aldezu dantza hori egiterakoan? Bai, batzutako bai. Eta beste batzuk bai? Eta oso... Ondo moldatzen alzate taldean zuen alde? Vale, agurkepa. Aquí lo veo.